Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaur Jofe dugu gurekin platoan, aparra bezala gorantz dijoa musikaren munduan. Eta gaurkoan bera eta bere musika pixkat gehiago ezagutzeko aukera izanen dugu. Ongi etorri, Jofe! Eskerrik asko, Zer placer moduz? bat hemen egotea. Bai. Sondo, egun euritsua eta Ja. gainera elurrakin, baina, ja... Euritan blai ez, Bai, guzti zara. pixkat, por no decir un montón. Baina bai, oso gustora, eskerrik asko gonbidapenagatik. Noski, bai. Bai, hemen gaude. Ja, pasatu zarete Nafarroko artista pilo bat, eta bai zu ere, pasatu behar zinen. Bai, jo. Bai, plazerra. Nola definitzen zara pixka bat artearen munduan, edo musikari moduan, edo... Ez dakit, pertsona kurioso moduan Perfecto. definitzen dut nire burua. Bai, holan definituko nuke. Ta guztiz erreferentziala ere bai. Ze nire gauzak eraikitzeko da nire artea, komilla eta artean, Bai. eraikitzerako orduan gauza asko hartzen ditut nire... Erreferentzia moduan, edo? Bai. Osa, nik beti jartzen dut adibide berdina, eta bada, inguratzen nagoen edo zer errekurtso bat bihurtu aldu dela. Osa, inspiratzen zara gauza ezberdinetaz, Bai, eta nola hasi zen guzti hau? Osa, izan zen txikiratik betidanik izan duzun artearekiko gustu bat, edo... bai, esan dezakegu baietz. Ta nik sorte handia izan dut zen nire etxean beti oso musikazalek izan gara. Ni beti bozgoragailu batekin hor, musika estilo asko batekin rollo hor ez hasi naiz. Nire gurasoek kultura musikala izugarria dute, batez ere nire aitak. Eta musika estilo asko kontsumitu izan ditut, eta horrek ere nik uste lagundu duela Seguro, bai, nire azkenean. kuriositatean, eta azkenean nik uste nire musika egiteko gogoak hola hasi zirela. Lehen esan dudan bezala oso kuriosoa naizenez eta kuriositate handia dudanez, nik investigatu nunean nola nituen azaleratu nire barneko gauzak, edo pentsatzen ditun gauzak, edo nola komunikatu ez munduarekin, baizik eta nire buruarekin. Beraz, zurekin komunikatzeko tresna baten antzera edo erabiltzen duzu musika? Bai, egia esan bai. Eta gustuko dudalako, eta ez dakit, ere pasatiempo moduan. Bale. Plazerragatik. Bai, placer puroagatik eta asko gustuko dudalako. Eta asko disfrutatzen dudalako musika egiten. Eta orduan, zure barneko pertsonarekin edo komunikatzeko erabiltzen baldin baduzu, batzutan zaila da guzti hori jende aurrean ere plazaratzea? Hain barneko zerbaitenean? Ez dakit, nik uste igual hasieran bai zailagoa zela, baina ja ohituta nago. Eta ere nik uste jendearekin konektatzen duzula asko, eta ez da bakarkako gauza bat, baizik eta gauza, igual bai zurea den gauza bat hasieran dena, gero plazaratzen duzunean edo ja gero exteriorizatzen duzunean guztiona bihurtzen da, edo bada elkar truke bat nik uste edo ez dakit, guztiok horrekin identifikatuak sentitzen gara edo identifikatzen gara edo ez dakit, ni abolo hitz egiten ari naiz, baina... Imaginatzen dut baiet, ez? Azkenean, bestela jendea ez litzateke zure kontzertuetara joango, ez? Bai, ez dakit, konexio hori ez baldin badago? Bai, hori da. Ta ez du horrekin zuzenean edo alderdi emozional horrekin zerikusirik izan behar. Igual ere musika gustuko dutelako, edo egiten dugun musika estiloa gustuko dutelako, edo
dantzatzera etorri direlako, edo, ez dakit, nire ustez musika gauza asko inguratzen dute musika. Bai, egia da, ez? Azkenean, musika da arte bat non esan duzuna, ez? Ez da bakarrik adibidez antzerkira joaten zarenean edo zinemara edo joaten zara hori ikustera, hori, ez, momentu hori izatera, baina musikak batzutan hori da, ez? Giroak ere inguratzen ditu gauza pilo bat eta ez da bakarrik hori, baizik eta Bai, eta antzerkian talan nik uste ere, bai. Adibidez, zu zinemara joaten baldin bazara eta zure barnean edo, jo que se, triste bazaudegun horretan, horrek ere modu batez eragingo du zure barruan. Igual pozik izango, zure egoera ondo egongo balitz edo zu, pues jo que se, egun horretan pozik bazaude, pues hartuko zenuke filma beste modu batez. Bai. Ez dakit, nik uste dela, dena abaniko bat dela eta dena hori zerikusia duela entre si. Eta zu txikia zinenean esan duzu musika asko edo kultura asko kontsumitzen zenuela, ez, gurasoengatik eta zure ingurukoengatik. Uste duzu horrela izango balitz, ez, txikitatik kultura gehiago eskuragai izango bagenu edo eskolan edo etxean edo kalean, inkluso, ez? Beste modu batez ikusiko genukela edo erabiliko genukela kultura egiterako orduan, kontsumitzerako orduan? Bai eta ez. Bale. Bai eta ez. Ze nik uste, ez dakit, kultureta bat izateak ez du esan nahi zure kultura erabiltzeko modua zuzena denik, edo, ez dakit, ez dago modu zuzenik kultura erabiltzeko edo kontsumitzen duzuna zure erara eraikitzeko, nik uste. Bakoitzak bere kultura du, baina nik uste ere bai, hobe izango litzatekeela geroz eta herramienta gehiago izatea. Zu zure burua hezitzeko eta konozimendu gehiago izateko. Kulturetarekin zer esan nahi duzu? Ez dakit, nik ezagutzen ditut pertsona asko, milaka liburu irakurri dituztenak, gauza batzuetan igual asko dakitenak, baina gero ezagutzen ditut ere bai pertsonak ez dutela inoiz irakurri eta beste konozimendu edo beste gauzak dakite. Munduaren inguruan edo munduari buruz. Ez dakite azaltzen naizen, Bai, ulertzen zaitut, bai, ez duzula zertan horrelako ikasketa sakona izan behar, edo literatura ez dakizen bat kontsumitu behar izan, gero pertsona zentzutun bat, eta, bueno, ez, gauzak sortzeko kapaz izatea, eta... Bai. Nik uste kultura ez dela bakarrik zuk diozuna edo artea, musika, eta nik uste kultura badagoela kalean, guztiz. Bai, desde luego, kultura da, vamos... Nik hartuko nuke hori da, inguratzen naun gaituen edozer bezala hartuko nuke kultura. Bai okerrerantz, bai oneruntz. Bai, ni aipatzen nuen gehiagoz, arte eszenikoen gauzatxoen, bai, harira, ez? Azkenean, ez du, batzutan nik uste, ez diogula daukan balioa ematen edo garrantzia edo beti izan behar, ez dakit, horretara sartzeko badirudi behar duzula horrelako talentu bat edo ez dakit, bakarrik zenbait pertsona joan daitezkela bide horretatik, ez? Eta gero, ez hori guztiontzat eskuragai egongo balitz, agian daude pertsonak, ez? Bai, nik uste horretan dagoela koska, hain zuzen. Nik uste gizartean badagoela, ez dakit establecido, baina artea egin nahi baduzu, zer berezi bat behar duzu edo talentua behar duzu zure hori, artean munduan sartzeko. Eta nik uste horrek ere eragiten duela jende asko artea maite duena beldurra izatea eta hori alde batera uzten. Bai, eta gainera, talentuaren gauza zer da talentua, ez? Karo,
Bai. Zuretzat zer da talentua izatea, edo horretan sinisten duzu, agian ez duzu horretan sinisten, ez? Osea, igual uste duzu talentua ematen dizula lanak eta ematen dizula esperientziak, edo... Ez dakit, nik uste bai badaudela pertsonak talentu innatu batekin, baina eske nik uste talentua bada, eske ez dakit. Talentua badago, nik uste, eta badago peña talentosa, eta peña talentua dakana, baina nik uste ere garatzen den gauza bat dela. Eta ez dakit, eske zer da talentua, zuk diozuna, adibidez nik igual... Eske talentua ere bada tortilla, patata tortilla bat ondo egitea. Definitivamente, bai. Horri erreparatzen badiogu, pertsona guztiak talentosoak gara. Claro. Bakoitzak bere puntuan edo bere gauzekin, baina nik uste hori talentua ez dela bakarrik horretara bideratzen. Eta zure bidea noiz egiten hasi zenuen, ze hori txikitatik egon zara horren musikarekin inguratuta, eta beti izan duzu kuriositatea, baina noiz esango zenuke hasi zenuela zure ibilbidea edo jorratzen? Nik uste puntu klabe, eske, karo, egon dira 3-4 puntu klabe nire bizitzan musikarekin. Lehenengoa izan zen, nik musika idazten edo letrak idazten hasi nintzenen, 12 urterekin, 12-13, baina, karo, baziren superpotxoak, eta, sin más, Azten zarenean, ez? Bai, azten zarenean, holako gauzak egiten dituzu, baina 12-13 urterekin hasi nintzen, gero nire lehenengo abestia 14 urterekin grabatu nun, YouTubera igo nun, ja ez dago, zorionez, eskuragarri YouTubeen, baina... Zuk borratu zenuen? Bai. Zuk uste hemendik 10 urtetara berdina egingo duzula hauekin? Nik uste desberdina dela. Nik uste nire musika egiteko modua ere nirekin batera ahuldu dela edo... Ahaldundu dela, bai. Hori da, eta nire ustez inflexio punturik handiena izan zen Kurosawa. Diskako, azken kanta, Amodioko azken kanta, baina lehenengoa. Egin genuen lehenengoa izan zena. Horrekin bai nik uste nik nire lankideekin, Marcos eta Xabirekin, lortu genula gure soinua, eta nik uste horrek suposatu zula inflexio puntu bat nire musika egiterako eran. Edo ja nire musika hartzeko moduan. Hor aurkitu zenuen zure txokoa edo, gustatzen zitzen zinen tokia. Bai, ibili ginala frogatzen, eta badaude ja gauzak hor YouTubeen eskuragarri, hori baino lehen, baina nik uste Kurosawak markatu zula un antes y un después, claramente. Eta aipatu dituzu berez Marcos eta? Xabi. Eta Xabi, beti horiekin egiten duzu lan, edo... Bai, haiek badira 440, 440, haiek soinua egiten dute, instrumentalak egiten dituzte, eta nire soinu guztia haiek moldatzen dute, elkarrekin lan egiten dugu, eta hori, talde bat bezala lan egiten dugu, orduan nirekin dator beti, datozte. Eta noiz izan zenuen haiekin topatzeko momentu hori, ez? Esan duzu... Superpolita izan zen, ze Marcos oso hasieran ezagutu nun. Begira, kanta hori, nire lehenengo kanta super txarra zen, baina, kanta horrek eragina izan zuen nik Marcos gero ezagutzeko. Zure borratu zenuen lehenengo kanta hori? Bai, hori da, ze Marcosek entzun zuen, oso gazteak ginen, Esan duzu ez, 12 urte edo, Horrekin ni banitun 12 idazten, baina 14, nik uste 14, berak baditu nik baino 2 gehiago, bai, berak bazitun 16 eta nik 14. Eta ezagutu ginen, eta berak grabatzen zuen bere etxean, ze hasi zen soinu ingeniaritza ikasten, hor, sin más, trasteatzen taula, eta gero, Bruselasen lan egin zuen, azkenen... Egin zuen bere ibilbidea, ez? Bai, hori da. Baina, bai, Marcosekin momentu horretatik, nik uste, eta gero
Xabirekin, duela 4-5 urte, hasi. Eta borratu duzu, Inkluso... Bai. Olako gauzak gero lotxa ematen dizute, benetan. Osa, Bai. nik gauza batzuk entzuten ditut eta... Zorrotza zara zure buruarekiko? Nik uste lehen orain baino gehiago. Nintzela, bai, ze... Orain musika beste modu batez hartzen dut, disfrutatzeko hartzen dut, baina... Ez nuke esango zorrotza naizela, perfekzionista naizela baizik. Vale, bai, horreri esan behar nuen, zorrotza, perfekzionista, beti. Bai, perfekzionista, hori bai. Aldudan onena egin nahi dut, beti. Eta beti nago hor, buruarekin, baina... Osa, zaila da, baina diskarekin eta egiten ari ditugun kantekin super eroso eta super satisfetxo geratu naiz. Nola lortzen duzu, hain perfekzionista izanik, gero zerbait kaleratzerakoan hor ustea eta ez buelta gehiago ez ematea edo? Ze kaleratu baino lehen, ja eman dizkio dalako milaka buelta, milaka gauza, aldatu, milaka movida, gero bideoekin eta alderdi audiovisualakin ere nahiko ez dakit perfekzionista gara, eta orduan ez dute zer kaleratzen, ni ziur egon arte, bai hori da. Bai, zaila da ez, ni ere zentzurretan pixkat horrelakoa naiz, baina ezin dut imaginatu zerbait, gero hor geratuko den zerbait, ez, egiten duzunean, ez? Nik uste, bai, esan duzuna, ez, gero igual burratzen duzu edo... Bai, eta gertatu zait, lehen kanta hori ez da borratu dudan bakarra. Borratu ditut nik uste 3 hasi borratu ditu dala. Ez ditut borratu, jarri ditut okultoan. Ja. Borratu ez, okultan bai. Bueno, zuk bakarrik ikusi dituzu orduan, ez? Hori da, bai. Igual egunen batean, ez, opari moduan, ez, ireki aldezakezu. Ez dut uste. 24 ordu. Opari moduan. Bueno, jendeak batzutan... Hori opari bat bezala kontsideratzea. Bueno, baina batzutan ez, jendea, igual kuriositatea izan detak, ez? Zure evoluzioa ikusteko. Guztiz. Hori baita ere interesgarria da, ez? Azkenean... Bai, hain zuzen nik ere horregatik egiten dut. Ez borratzearena, baizik eta okultoan jartzearena. Nik ere ikusteko. Batzutan insegurua zaudenean, ez? Inseguro ez, sin más. Bakarrik, lagunekin igual nagoenean eta sin más. Esaten diet begira, tu. Hemen gaude, baina begira nola hasi zen. Begira bidea, ez? Kontua, bai. Eta orduan orain, ze momentutan zaude? Izan dituzula 3-4 inflexio puntu, eta orain ze momentutan zaude? Nola definituko zenuke gaur egungo momentua? Zoragarria, egia esan. Bizitzen ari naiz, ez dakit, amets bat. Ez nun pentsatzen inoiz olako aukerak izango genituenik, izango nituenik, eta ez dakit, enfokatuta, diru pixkat irabazten musikatik, ez da nire erronka, baina super gustora. Lan egiten, gauza berriak egiten, musikarekin a tope, ez dakit, kontzertuak egiten, momentu oso goxo batean nago. Esan duzu, segi nahi batzu, No, lasai. Bai, esan duzu, ez dela zure erronka dirua edo irabaztea, ez? Baina horrekin zesan nahi duzu, ez? Batzutan interesgarri iruditzen zait hitz egitea honetaz, ez? Adibidez, ingenieritza ikasi duen batek, ez? Ingeniero bateri, ari denean, ez? Momentu, kristo momentuan, ez? Ez dakit, bere gauzetaz lan egiten eta azkenean, bere bizitzeko modua edo bere dirua eukitzeko modua hori da, ez? Eta musikari bateri edo artista bateri askotan da, ez da nire jo puntua, baina... A ber, egia esan, esan dizut ez dela nire erronka, ze nik musika egiten dudalako pasioagatik eta gustuko dudalako. Baina, ni argi dakat nire erronka dela, ni nire musika garatzea, desarrollar mi música hasta
lo más que pueda. Vale. Rollo, ni eroso sentitzea. Hori bai badaela nire erronka, baina, karo, dirua ekartzen badu, pues, noski baietz eroso sentituko naizela. Osea, zure kasuan, zu adibidez, posible izango balitz, musikaz bakarrik bizitzea aukeratuko zenuke? Bai, noski baiet. Vale. Eske nork esango zuen ezetz. Hori, bai, harritzen nau niri ere, baina azkenean bizi garen gizarte honetan, ez? Batzutan kosaren zaigu, ez? Artean lan egiten dugun hori, pentsatzea, bai, hau egin daiteke eta hau egin nahi dut, ez? A ber, eske ez da bat ere erreza. Nik uste horri diogula beldurra, zailtasun horri. Osea, ez da bat ere erreza. Ez egonkorra. Hori da, super ez egonkorra da. Igual orain hemen zaude eta derrepente bihar inork ez daki norzaren, edo hasten zaituzte, eske ez dakit, eske bada zuk diozuna ez egonkorra, nik uste jendeak bilatzen duela babesa edo zeozer segurua izateko. Eta orain esan duzu baita ere, lehen hitz egiten geundenean, orain momentu honetan, ari zarela hor zure bidea, bueno, egiten, baina ezin duzula oraindikan guztiz musikaz bizi, ez? Osea, guztiz ez, osea, malbibir bai, baina hori, malbibir. Baina, jode, ja, niretzat ja bada kristonekoa. Bai. Hori, osea, eske nun pentsatzen hau noizbait gertatuko zenik. Osea, ni ja afortunau sentitzen naiz. Osea, ja jakinda, osea, jo dudala milaka lekutan, pilo bat jende ezagutu dudala, nire lagunak ikusi ditu dala hor eszenatoki batean 10.000 pertsonan aurrean, osea, eske, ni ja horrekin ja famoso sentitzen naiz benetan, eta guztiz asetuta eta lasai. Eta askotan ez dugu hori kontutan hartzen, ze bakarrik badugu buruan, venga dirua, venga ospe gehiago, venga tal, pixkat, pekamos de ambizion askotan, eta ez gara kontziente gure egoera privilegiatua dela, eta egiten ari ditugun gauzak askok egin nahiko zutela, edo zituztela. Bueno, agian hori baita ere ikuspuntu interesgarria da, bueno, oinak lurrean ere izateko, ez? Bai. Osea, eta horrek gutxinaka jarraitu zure bidea egiten, horretaz bizi baldin baduzu guztiz momenturen batean, ba hori, ojala, ez? Ojala. Eta bitartean bideaz disfrutatu, ez? Hori da, eske nik uste koska hor dagoela, bideaz disfrutatu behar dugula, eta jazta. Dirua badator, pues hobe. Estela, pues bueno... Hobe eta etorri behar da baita ere, hau nik uste argi utzi behar dugula ere, ez? Azkenean beti artea dago oso puntu prekario batean. Ja, egia da. Eta artea baloratu behar da baita ere, azkenean mundu kapitalista batean bizi gara, eta hor ezin gara bakarrik txaloetaz bizi. No, sobrado. Orduan pertsona bat gustoko baldin baduzu, ez? Kontzertutara joaten baldin bazara, ba, pentsatu behar duzu hor dagoen lan guztia, ez? Esan duzu, zu egon zarela orain grabatzen Madrilen, ez? Zaude hemendik harat. Bai. Kontua da, ez dakit, igual bidetik jungo naiz pixkat. Bai, zu joan. Baina nik uste ere, beti saldu digute, esfortzuarekin gauzak lortzen direla, eta horrek ere frustrazioa sortzen du zuregan. Ze lortzen ez dituzunean gauzak, inutila sentitzen zea. Eta nik uste, joder, esfortzuarekin gauzak lortu aldituzu edo ez. Eta ez badituzu lortzen, jazta, ez da deus pasatzen, beste batera. Baina nik uste bizi garen gizarteak edo gure gizarteak ere pisu handia jartzen digula guri. Osea, edo norri, baina bereziki artistei edo arte munduan gauden pertsonei. Ze, no, eske behar ditugu gauzak eta, bueno, noski baietz. Osea, ez dakit ondo ari naizen edo esplikatzen ari naizen ondo, baina... Bai, ulertzen zaitut, batzutan, pentsatzen dugula ez, lan egiten baldin badut lortuko dut eta batzutan
lan handia sartzen duzu, ordu asko, esfortzu handia, pasio handia, eta gauzak ez dira suertatzen zuk nahi duzun moduan, ez? Hori da. Eta zure kasuan, imaginatzen dut, bidean, bidatura izenuela, nola zurei orain gertatzen nahi zaizun justo hori da, ez? kontrakoa, baina eski igual de repente nire bideak, pum, bira bat eman aldu eta holan bukatu. Horregatik, nik uste berriz bani joala disfrutatzearen kontura. Hombre, nik uste hori baita ere oso garrantzitsua dela, ez? Osea, azkenean, eta artea ez baldin badago hor disfrutea, eta ez baldin badago hor pasioa pilpilean, ez dela behar den moduan ateratzen, ez? Ze azkenean, galtzen duzu, bueno, hor barruan zeneukan gauzatxo hori, ez? Total. Baina horrek ez du esan nahi bakarrik pasioatik bizitzea eta vivir de los aplausos, zu moduan, Osea, nik uste ere, etxala lei, etxala trampa, horretaz ere probesten direla, Pillo bat, asko, bai. esan ez, pero si es tu pasión, Hori pero da. si es no sé qué. Bueno, vale. Osea, nire pasioa da, baina eske nik nire frigoa bete behar dut. Hori da. Eta fakturak pagatu behar ditut. Hori da. Alokairua, eta... Horixe da, ez? Osea, azkenen igual da baita ere, ematen diogun perspektiba edo baloratzeko moduan non jartzen ditugun mailak, ez? Edo, bai. Baina bai, bietako zerbait balantza hori zaila da askotan, ez? Bai, karo. Eta gainera, hori, azkenean, zure bizitza eta zure pasioa gauza berdina direnean, ez? Baita ere, zurekiko, ez bakarrik gizartearekiko, bai, zurekiko baita ere mugak jartzea imaginatzen dut ere zaila dela, ez? Zer, non bukatzen da zure lan ordutegia, non hasten da zure nire adibidez aisialdia? gertatzen zait, banagola 24 orduz lan egiten. Ez lan egiten, Baina- eski ez dut burua despejatzen inoiz. Claro. Beti, ideia bat daukat, tal. Eske, bada lehen esan dizudan, arroio, Bai. une oro prozesu bat da, niretzat. Orduan beti nago gauzak hartzen, influentziak izaten, erreferentzia, gauza bat ikusten dut kaletik, no seke, banago con el run-run, beti. Eta nola egiten duzu, zerbait inspiratzen baldin bazaitu? Geratzen zaizu buruan eta listo, edo apuntatzen duzu nonbaiten? Depende, askotan badut komodin bat ikaragarria, badela nire badut WhatsApp talde bat, ni bakarrik, Ni ere. eta hor, de repente, zer burura etortzen bazait, pum, apuntatu. Ja, bai. Edo beste askotan badut hor, gordetzen dut, eta de repente momentu Bueltatzen. batean bueltatzen da, edo lanean jartzen naizenean, edo ja, pum, berriz etortzen dira gauzak nire burura. Ez ez dakit, oso variablea da nire prozesua eta nire lan egiteko era. Eta ja, sartuko gara Amodioaren, kasetean edo diska honetan, eta nola izan zen hau sortzearena? Nola esan zen, benga, ja, baditute ezakitzen bat abesti, edo hau egin nahi dut, edo... Ez genitun abestiak, Vale. ez zegoen abestirik. Bakarrik Kurosawa, Aha. baina, karo, Kurosawa izan zen, erabaki genuen azkena, en plan, Sartzea, diskan, hori, diskan, bazegoen hor kolokan, diskan sartu, ez sartu, baina lehen esan dizudan, arroio, gure ustez, han inflexu puntu handia suposatuzun kanta horrek, non bai ala bai egon behartzen diskan. 2021eko udan, elkartu ginen Marko Xabi eta Irurok, eta erabaki genuen diska bat egin nahi genula, baina kantarik gabe. Bagenitun bozeto batzuk, tal, eske nik banun ja Amodioa izena, hor. Bazenun izenak kantak izan gabe? Bai. Eta zergatik Amodioa? Kuriosioa egiten zaidalako amor hitza euskeraz, odio hitza bere barruan izatea. Sin más, nire perlada bat izan zen, eta nire ustez ere gorrotoa, nik ustet gorrotoak maitasunak baino indar gehiago dula. Bai? Bai, nik uste baietz. A ber, nire egoera pertsonaletan hasi edo nik bizi dudanaz, bai, nik uste gorrotoak beste pertsona batean bihurtzen zaitula. A ber, obviamente maitasunak ere bai, eta Amodioak ere bai, baina nik uste
Amodioak ez duela alde negatibo zuzenik. Osea, bai, Vale. baina eske, karo, gorrotoak baduia zuzenean alde supernegatibo bat, eta alde superpotente bat, bere barruan. Zuk gorrotoa sentitzen duzu askotan? Ez, baina bai bizi izan nulan ere bizitzako puntu batean, eta inoiz bizi izan nun sentsazio bat bizi nun, eta hor markatuta geratu zen. Eta horregatik badut, rekurrentemente nere buruan. Baina bai, hori, ni komentatu nien, oie, hau ikusten duzute, benga bai, eta hasi ginen. Eta irailerako diska bazegon, eginda. Osea, bi hilabetetan bazegon eginda. Bai, bai. Osea, igual, zu behar duzu objektibo bat, ez? Eta Eske ez, osea... horrekiko lehen egin. Edo izan zen momentu hori? Izan zen momentu hon bat, ez dakit nor etorri zen, eta baritarekin egin zuen pum, eta derrepente super inspiratuta geunden, gauzak bakarrik atera ziren, ez dakit. Bueno, COVID-aren ostean izan genuen guztiak, ez? Horrelako aldaketa batzuk, ez? Bai, egia da. Izan zen oso potentea, Bai. Osea, karo, guri, aldaketak baina onerako. Ze nik ezagutzen ditut pertsona asko gaizki pasa zutela, bai. Baina, bai, gure kasuan izan zen momentu batean, hori, derrepente, eske, ideak super argi genituen, rollo super argiak. Genekien zer egin, zer ez egin, diska elektronikaren inguruan izango zen amalgama bat izango zela, kanta bakoitzan elementu elektronikoak daude, baina entzun baduzue badago post-punka, badago incluso balada bat, badago house, baina beti elektronika generoan orbitan. Eta ez dakit, super modu naturalean eta polit batean atera zen diska. Gainera elkarrekin lan egitea gustuko dugu, gure lagunekin, etorri ziren bai Zuneo, Txilmafiako Zuneo, bai Txilmafiako Kiliki, Sara ere bai, ez dakit, lagun artean egin genuen eta supereroso atera zen dena. Inongo pretensiorik gabe. Zer da gehien gustoko duzuna, ez? Aipatu dituzu askotan baita ere lagunen gauza hori, ez? Nola zure taldekoekin oso ondo zaren, gero baita ere kontzertuetan nola lagunekin egitea ere. Hori da zuretzat garrantzitsuena? Bai. Osea, nik uste lagunekin lan egitea badela zoragarria eta gehien gustuko dudana. Nik uste. Hori eta gero proiektu bat bukatzerakoan erremate finala ematea horri. Hori ere gustukoa dut. Osea, iaia eginda dagoenean, azkenengo gutik? Ja, ematen dio, pastelan ginda jartzen duzunean, hori. Sentsazio hori, me flipa. Eta alderdi bisuala ere bai. Nik bideoklipekin pilo bat disfrutatzen dut. Eta sorte ikaragarria dut, zen nire inguruko peinak ere kriston talentoa du, alderdi audiovisualan, bai nire laguna Liam, berak zuzendu bai zituen gure diskako bideoklip guztiak, bai Arriguri, niretzat direla, edo badela Espainia dagoen produktora audiovisualiko onena, edo onenetarikoa behintzat, eta sorte handia da haiekin lan egitea, eta ez bakarrik modu profesional batean, baizik eta pertsonal batean. Bai. Zu, abesti bat egiten duzunean, baduzu ja bisualki transmitutu nahi duzun hori baita ere argi? Edo askotan uzten duzu beste baten eskuetan eta... Ez, nik uste Liamekin gertatu zitzaidana edo gertatzen zaidana, ze beti hor gaude a tope. Bada, gauzak nahiko paretsu pentsatzen dugula. Edo, nik ere ustet berak bere lana egitea. Nik ez diot esaten, pues esto tiene que tirar por aquí, o vamos a pensar en esto. Berak badaka argi eta ezagutzen ditu nire gustuak zein diren, zeintzuk diren, eta nik konfiantza plena dut berarengan.
Osa, argi dut, bere eskuetan zeo zer usten badut, Ongi egongo dela, ongi egongo dela, eta zoragarria izango dela. Eta gero abestien artean, diskaren abestien artean, baduzuz abestiren bat dela horre kutxunagoa edo, bueno, esan duzu Kurosawa izan zela nahiko garrantzitsua zuretzat, baina... Nik uste guztiak modu batean edo bestean gauza politak dituztela edo nire kutxunak direla modu batez edo bestez. Osa, adibidez, Joven Lehendakari, eske guztiak, eske no me va a poner a dar la chapa de todas, baina... Bueno, ez da txapa. Guztiak badute zeo zer, niretzat handia bada zoragarria, oso kanta pertsonala izan zen, nire amets bat kumplitu nun horrekin, eta izan zen Neko Sagardoirekin lan egitea, niretzat Jesukristo dela. Bideoklipa zoragarria da, kanta super polita geratu zen, kanta horri badiot kariño berezi bat. For Me, ere bai oso kanta berezi bat da niretzat, bada laugarren kanta, oso kanta pertsonala, ez dakit guztiak. No puedo elegir. Ja, normal, azkenean ez? Hor sartu dizun... Bai, adibidez, jo que se, bigarrenarekin, MZ-Tekrekin gertatu zitzaiguna izan zen ez genula espero hainbesteko jartzuna izango zuenik, eta bada jendeak gehien entzun duen abestia. Ez dakit, sorpresak eraman genituen, baina sorpresa onak. Horrek ere nahiko guai. Karo, hor esan duzuna leheno, ez? Azkenean zuk egiten duzu zuretzako edo zure asuntoekin konektatzeko, baina gero, derrepente ematen diozu ez guzti hori jendeari eta jendeak erantzuten du. Bai, eta askotan nik ez dut sinisten, bastante síndrome del impostor badut askotan. Jo que se, adibidez, kontzertuetan asko gertatzen zait, pentsatzen dudala. Jo que se, abiz, jotzen dugu, duela 2 aste hasi jo genuen Oñatin. Tan pentsatzen duen, hostia, etorriko da Oñatitik gu ikustera. Ez dut uste inor etorriko denik, no seke. Eta de repente, sorpresa eraman nun, zegoen aretoa beteta. Beteta. Karo. Beti, beti gertatzen zait. Eta beti eraman dituan sorpresak onak izan dira. Ailegatuko da eguna... Edo ez? Nor daki? Ba, a ver, jode, ya por descarte fijo ailegatuko dela. Bueno, ez du zertan, ez? Orain zaude puntu batean. A ver, espero zagunez, ez? Joan zaitezke gora edo beste... Hori da, toka madera. Ez dakit madera den segit. Bueno, ba. Egurrare. Hemen behan. Igual da plastiko ere, eh? Da igual. Gero kituko duzu. Ya está, madera. Bai. Eta zein izan da hor momentu bat, izan dela klabe, esan duzun lehen, ez? Ez dakiz eszenatokitan jo nuen, eta hori izan zen mundiala. Edo izan da momentu bat, non esan duzun, ez nuke inoiz nire burua hemen ikusiko. Ez que ez dakit. Nik uste guztiak izan direla superbereziak, baina bat esan beharko banu, duela azaroan, pasaren azaroan jo genuen Bartzelonan, Razmatazen, Razmataz aretoan, Razmataz baten, Areto handian. Areto handian, eta bazeuden 2300 pertsona gu ikusten. Bakarrik gu, Jofe eta 450, eta hori niretzat izan zen lokura bat. Gainera, bai ez, zure kartelean bakarrik zu zaudenean, badakizu ja, zu ikustera etorri direla. Gainera, jo genuen Fuego Razmatazen programazioan barruan, Fuego bada Razmatazek egiten ditun como, ez dakit nola definitu, programazio urbanoa, salan barruan, badago como egun bat, deitzen dana Fuego. Eta egun horretan bakarrik jartzen dituzte, reggaeton, trapa, bueno, olako soinuak, ez? Eta gu cabeza de kartel ginen egun horretan. Aretora llegatzea eta zure izena, de repente, hor, handian ikustean, eretzat izan zen lokura. Eta eszenatoki masibo bat, bazen ikuste, ez dut exageratzen, igual platoa, baina handiagoa, edo, bai, lokura bat. Nik horrekin flipatu nun. Eta gainera zu bakarri zaude ia eszenatokian, ez? Hor dituzu batzean... Bai, baina hor ni bakarrik jugando mela. Eta nola sentitzen zara eszenatoki gainean?
Ondo, eroso, bai, eroso. Nik uste importantena ondo pasatzea dela, eta nik super ondo pasatzen dut. Ere, gustukoa dut gu ikustera datorren jendeak ondo pasatzea, jo que se, gauzak alde batera ustea eta jo que se, laguntzen badiegu deskonektatzen pixka bat, pues eso que me llevo. Baina bai, nik uste sortzen dugula ambiente eroso eta sano bat. Bai, polita divertigarria fijo. Joder, eskerrik asko. Eta esan duzu baita ere gurasoak zirela musikariak edo musikazaleak, Bai. joaten dira ikustera baita ere, zure kontzerturen bat. Bai, askotan bai. Eta niretzat bada, pues hori, es que lo mejor del mundo. Nire ama hor ikustea... Claro, es que anekdota oso polit bat dut. Venga, kontatu. Bai. Claro, nire ama, nire aita bai, ze nire aitak lan egin du industrian, eta hori, nahiko musikazalea da, eta nire ama ere bai, baina beste puntu batean edo beste modu batez. Eta, karo, hasieran, bueno, aurreko urte hasieran, gure kontratua sinatu genuenean, eta derrepente amari, oye, pues ama, gaur banoa Madrilera jotzea, bihar, no seke, ba, karo, berak etzun asko ulertzen edo etzekien hainbesterako edo noraino zen gure inpaktua. Vale. Eta derrepente etorri zen kontzertu batera, oroitzen naizela Gladys de Deien Donostin, Gladys Parkean egiten duten festival oso guapo bat udan, eta etorri zen, eta bazen nik uste bere lehenengo boloa gure estanda eta gero. Eta flipatu zuen. Karo, ze jende guztia gure kantak abesten, eta flipatzen gurekin, pues nire amak... ¡Es mi hijo! Bai, literal. Karo, eta nik de reojillo, begiratzen nion, ahi mobiakin grabatzen, flipando, eta hori zen superpolita, bai. Berak esan zian, rollo, nik nuna, o sea, lo siento, hijo, pero no me esperaba esto. Claro, ya, bai. O sea, bai. no era consciente de que era esto. Eta esan nion, a ver, que no somos nadie, ama, o sea... Bueno, inor ez gara inor, ez? Baina bai egia da, bueno, pues... Baina hori momentu polit bat bezala gordetzen dut nire burua. Normal, bai. Bueno, badakit ekarri duzula oparitxo bat guretzat, ez? Amoian kaseta. Ze guai. Bueno, hemen uzten ditugu, orain zara, ez dakit, 3. edo 4. pertsona, baina hemendik pasatuko dira 32. Joder, Orduan, joango gara gure platoa hornitzen, orduan non nahi duzu jarri? Ba, ez dakit. Ben. A libre elección, venga, hor. A ver, baina pena ematen ditze, bestea... Ez du importa. Ez? Ez du importa. Ya está, hor. Eta joan baino lehen, A ver. hemen utzi dizu aurreko gonbidatuak galdera bat, A ver. orduan zu erantzun beharko duzu, eta gero beste bat utzi hurrengo gonbidatuarentzat. Vale? Ez duzu jakingo nor den hurrengo gonbidatua, baina bai artearen inguruan edo hitz egingo duela, ze artista izan. Supertxarra naiz, en plan galderak pentsatzen. Ez du importa, izan daiteke ze jan zenuen atzo. Zuri utzi dizute, zein proiektu artistikotan hartu nahiko zenuke parte? Existitzen den, imaginatzen dut, proiektu artistikoren batean. Ez dakit, gustatuko litzaiake filmaren batean atera. Edo, ez dakit, interpretazioa ere ikastea. A ber, eske, zineman mundua asko erakartzen nau, eta nik uste olako zer izango litzatekela. Igual Eneko Sagardoirekin, Jesukristorekin. Ojalá. Oso-osoan ere poka txitxa, baina, bueno, hori izango litzateke. Igual, egunen batean ikusiko zaitugu. A ver, no se me da muy bien, baina... Bueno, ikasi ezakezu baita ere, ez? Hori da. Eta orain zure txanda, hor duzu Klariona eta Ezabatzekoa. Ez dakit, ez galdetu. Egon dira mota askotatuko galderak, osea, ez du zertan esan behar super filosofikoa. No, ya, es que... Y nahi nun galdera bat, alo, de estas que te dejan sin saber qué hacer, baina, claro, es que ez dakit. Zait etortzen burura. A ver... Igual denbora hartuko dut, hau pentsatzeko, ze bestela... Claro, es que ez dakit nola egin. Lagundu idazu, ze... Osea, zer... Bueno, claro,
Bai, esan moztuko dugu, bai, moztuko dugu. En plan de, zerk bereizten zaitu edo zerk bereizten du zure alderdi artistikoak, zure alderdi pertsonaletik. Zer da zure alderdi pertsonala eta alderdi profesionala edo artistikoa bereizten duena, Vale, ez? vale. Pues oso zaila artista batentzat erantzutea. Bai. Zure... bueno. Bueno, edo oso erresa, ez? Ezer, esan dezake. Edo ezer, edo, pues jo que se, eszenatokitik ateratzen aizenean, edo jo que se. Bai. Baina zaila, nik uste, bai, bueno, abez esaten duen. A ver. Justo oraintxe dator, así que izango dugu erantzun azkarra. Uf, nire letra. Buah. Lasai, bestela lagunduko diot nik gero. Primeran. Ba, hoi izan dena, ja bukatu dugu. Eskerrik asko, Mila esker etortzeagatik, zuei. Zorte on. Onbiatxagatik. zure proiektu guztietan. A ver, Eta, a ber, segur nago. beharko dut. Ez. Sortea. Bueno, bai, guztio dugu, behar dugu zorte pixka bat, baina, bueno, horrela jarraitzen baduzu, fijo. Joder, eskerrik asko. A tope. Joder, todo halagos, eskerrik asko, eskerrik asko. Hombre, bai, behar dugu, ez? Hori Bai. entzutea bestela. Bai, eskertzen dizkizut. Ba, mila esker etortzeagatik. Eta zuri ere bai. Zure zain, egia zain zerbaiten zain, zait importa, manarian bai. Esclavo del proceso, pero estoy contento. Hoy es un buen día y nadie va a joderlo. Si la belleza no es un sentimiento, yo ya no sé si es cierto lo que siento. Batzutan handia eneko sagardoi, beste batzutan txikia y olvido quién soy. Y hoy me he levantado flipado y me siento el mejor. Ya no pienso en el mañana, solo existe hoy. Poco ruido, mucho duende, las cosas se acaban, el arte trasciende. Que negro y que claro, que cerca y que lejos, que poquita pena, que buenos recuerdos. A mí el cantar es una forma de reírme y otra de llorar. Forma de reírme y otra de llorar. Zure zain, egia esan zerbaiten zain, zait importa, bueno agian bai. No me da miedo que me odies, no tengo miedo a que me quieras. No me da miedo morirme, ni que no llores cuando lo haga. No tengo miedo a no ser libre, pero sí a robarte las alas. Unas miedo a ser humilde, otras la fama me acojona. Comprando una escalera al cielo, he visto que van tras de mí, cogiendo lo que me dejé, aprovechando que me alejé, buscando algo que ni perdí. A pesar de todo siempre fui sincero, estuve bien cuando dejé de ver, solo pensaba en si